edo ez vaya mierda. Bai, barkatu, Joseba ez dizugu ondo ulertu. Bai, segi? Dale. A ver, egon edo ez egon, that is the question. Ona, jarraitu! Egon, ala ez egon, hori ote da benetako gakoa? Ba, guk alaxe erabaki dugu eta kolpez kolpe albistegia ere zu egin duzue gaur 0. programa. Egon, ala ez egon, nork esango ote zukeen EH sukarra izango ote zen COVID-ak ekarri duena geurera? Batu behintzat batzen gaitu, gaitza izan arren, azken orduak baina zertara garamatza ziurtagiria derrigorrezkoa izango ote da, ez da izango, Katalunian bada, momentuz, Galizian ere bai, baina Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan behintzat ez dute helegiterik aurkeztuko Jaurlaritzatik, Espainiako Supremora, auzitegi gorenera joan barbaita horretarako. Momentuz beraz hori oskailuan utzi du Urkulluren gobernuak, baina zer pasako da datozen egunotan, eguberriak ere gainean ditugu, badirudi larrialdi egoera ezartzeko aukera gero eta gertuago dugula. Hainbat kontu berriz ere COVID-aren buelta honetan eta azkena behintzat ziurtagiriari dagokionean. Horri buruz gehiago jakin nahi dugu eta analisirako tarte ere hartuko dugu eta geurekin dugu gaur horretarako Maider Galardi F. Agirre gainera. Gabon, Maider, zer moduz? Ondo, F. Agirre hori berez Fernandez Agirre da, ama gero ez izadala bronka bota. Barkamenak beraz, Maider F. Agirreren amari Platonetatik zuzenean, Maider aipatzen genuen, ez da ez, txantxetarako kontua, momentu honetan mai gainean dagoena, ziurtagiriaren goraberak Europako toki hainbatetan, zalaparta eta kaleko istilu askora egin dituelako, auzi ideologikoa eta politiko ere tartean bada, eta horrekin batera, osasun zerbitzuetatik datorren deiadarra edo ohartarazpena egoera okerrerari dela egiten. Ze puntutan gaude, nola ikusten duzu? Zuk aipatu ez, auzi politikoa, auzi juridikoa ere bada, ez? Tokian toki ere era diferentean legislatzen ari delako, eta uste, auzi etikoa ere badala, eta hori azten ari zaigula azkeneko egun hauetan. Egoerak egia da okerrera egiten dula egunez egun, esponentzialki igotzen ari da, bai Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa, baina baita Nafarroan ere, ustez, udatik igotzen ari ezinan langa horiek berriro pasatzen ari gea, eta horren aurrean, instituzioa jokatzen ari dira, orain arte jokatu duten bezala. Kutsatze-tasak gora egin ala, badirudi behar dela halako erantzun potolo bat, edo irmo bat, edo nabari dadila politikariak egiten ari diala zerbait. Gero zerbait hori zentzuzkoa da nala ez, beste kontua da, eta nik uste horrela irakurri behar degula orain pasaporte COVID edo COVID ziurtagiriaren kontua. Nahiz eta orain Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan alde batetik, Nafarroan bestetik zalaparta sortu duen, egia da, Ipar Euskal Herrian jabadala uda hasieratik ziurtagiri horren erabilera dagola eta gaina, orain dela hilabete edo Frantziako gobernuak esan zuen, 2022ko maiatzera arte edo gutxienez luzatuko dutela neurri hori. Oraingoz, Euskal Autonomia Erkidegoan ez, baina Nafarroan oraindik erabaki gabe dago. Santos Osasun Kontseilariak esan du, espero duela COVID pasaporte horren erabilera ontzat jotzea auzitegiak. Nik uste hor, lehen aipatu detena, badago legislazio arazo bat, hasieratik, baina ez da bakarrik pasaporte honekin gertatzen da baita ere, larrialdi egoeraren ezarpenarekin ez. Ze puntura arte autonomia erkidego batek ezarri dezake larrialdi egoera nahi dunean, ze puntura arte kendu, zeinari da eskatzen, ultraeskuinari da eskatzen gauza batzuk, ezakit, oinarrizko eskubideen aldeko defentsa egin du ultraeskuinak, baina noski beste interes batzuekin, ez oinarrizko eskubideen alde. Argi dagona da, nik uste COVID ziurtagiria Europako hainbat herrialdetan ezarri zanean,
ezarri zela beste txertaketa bultzatzeko. Asko diala hartu daitezken neurriak benetan eraginkorra dian, eta hor oso interesgarria da, Hugo Maiorrek egin duen esperimentua asteburu honetan EH Bilduren manifestaziora junda, eta konparaketak eginda autobusean, jatetxe txiki batean eta jatetxe handi batean CO2aren, airean dagoen CO2aren neurria hartuta, dauden airearen zirkulazio hori nolakoan kontuan hartuta, eta datuek esan diote aire librean kutsatzeko aukera txikiagoa dela, hain zuzen ere, airean dagoen karbono dioksido kopurua txikiagoa dalako. Maskararen erabilera egokia ere ezinbestekoa dela esaten dugu Maiorrek, beraz nik uste aireztapen egokia, maskararen erabileraren pedagogia, eta baita ere, txertatzea nola edo ala behartzeko neurriak hartu baino, hobe litzatekeela halako pedagogia bat egitea. Uste, denbora guztian behar izaten ari gehala errudun bat pandemia honentzako, eta udan gazteak izan zian bezala, orain posible da txertatu gabeak izatea, kontuan hartu gabe nolakoa dan talde hori, homogeneitatea hori nola dan, eta batez ere, txertatuta ez dauden horiek txertatzeko bide errexagoak edo pedagogia lan bat egin baina. Uste punitibismoa ez dela bidea. Eta zein garrantzitsua norberaren osasun datuak ere, babestuta egotea, muga hori zeharkatu ezkero, atzera bueltarik izan ez dezaken eremu arriskutsu batean ere kokatu gaitzakelako. Edo nola ere, gauza garrantzitsuak ere gertatu dira, zerikusi dutenak azken egunotan hain zuzen ere gai horrekin, gai honekin egu berrien atarian bagara, badira hainbat ekitaldi ustez normalitate berrira gerturatu ala berriz ere egitekotan direnak, eta zalantza egoera batean kokatuta dauden. Zartean dira, baita Durangoko azoka, bezalako disko eta liburu azokak. Honetan gauza importante bat ere badugu, besteak beste ez da hain garrantzitsua Bingen Zupiria Jaurlaritzako bozeramailea ETB-en atera izana 11ko platoko korte batekin baizik, eta hemen garrantzitsuena da hau adierazteko Jaurlaritzako bozeramaileak hautatutako gorbata. Durangoko azoka era presentzialean ahalik eta modu seguruenean egin dadin lanean ari direla dio kultura sailburuak. Ez momentu honetan behintzat bertan bera ustekoa. Uste dut egin behar dugun alegina dela elkarrekin pentsatzea, ze modutan egin dezakegun seguru izan da. Zer esan dizuet, etzen gutxiagorako ez da, eta horri lotura egin da. Goazen COVID-ak aktualitatea markatzen du bai, baina ezin dugu ukatu, azken orduotan, estatu mailako eskuineko alderdi nagusiak urtetan Espainiako aginte izan duena, egin batean behintzat, Francoren gorazarre egiteko meza batean parte hartu duela Pablo Casado buruzagiak, hau eta beste, interesgarria da zer gertatu den. Azken orduotan, sare sozialetan, berehala ikusi genuelako Mikel Arregi kazetariak nola iragartzen zuen, aizue, ikusi dut Casado Francoren gorazarre egiteko meza batean izan dela. Eta baten bate galdetzen dio aizu, baina hori nun ikusi duzu eta aitortzen zuen. Ez nuen esan nahi, baina taka, hemen duzue. Eta ikusiko duzue pantailan, segidan lankide jartzen baldin badigute, nola Francoren oroimena gordetzearen ardura duen erakunde nagusiak, Casadok publiko netzuen hori, publiko egiten duen, ezta? Esanez, aizue, Casado ez zuen gonbidatuta, baina etorri denez, eskertu egingo diogu, ezta? Ze gutxiago, eskerronekoa izatea baino bizitza hontan. Aizue, gauzak honela, ederra da arrabotsa izan duena honek, estatuan, kongresuan, edabideetan, badakizu, Alderdi Popularraren baitan badutela nahiko saltxa edo festa etxe barruan, eta hau zen falta zitzaiena, baina esango du baten batek, kasualitatea izango zen, Casadok hori bere esan duelako. Kasualitatea izan da, bertatik pasatzeko ginen eta mezara joateko itura daukagunez, alaxe, gertatzen dena da, Podemosek atera ditu datuak, zaila zen justu Francori gorazarre egiteko zen meza batean aterrizatzea, Casado jauna.
viene había 10 misas por Franco en toda España y hay 23.000 iglesias. La probabilidad de ir a una en la cual hubiera una misa por Franco es del 0,05%. Bai, Etxenike jaunak dionaren arabera, 0,05 hori zen aukera, probabilidadearen legea aplikatuta. Baina badago beste detaile interesgarri bat. Gloriosa! 0,05 horretatik aratago, meza atarian bazegoelako alako gorazarre publiko bat, meza barruan esan dakoez aparte, hau interesgarria da, eroriaren aranarekin ere zerikusia baduelako gai honek. Edo nola ere, Aiara Deurreta lankideak, hau dena txukun bildu digu. Azaldu zuen oso ondo zer gertatu zen. Kasualitateagatik joan zen Granadako katedradera. Gauza bat esaten dizu, ni mezara noa larun bate arratsaldean edo igandean. Eta ni noanean Elizabatetara, ni ez naiz sakristian sartzen jakiteko nolako izango diren peseak edo orazioak, edo noren aldeko pesea edo orazio horiek izango dira. Alabaina, Francisco Franco Fundazioak eskerrak eman dizkio Kazadori. Eta horrez gain, lizkizuna bukatutakoan politikariak argazki bat atera zuen herritar batekin. Eta azken horrek Twitterrera igo zuen argazkia. Estaldi batekin batera, Pablo Casadorekin generalisimoaren aldeko mesan. Egon, edo ez egon. Bueno, tira, ez da saltxarik falta, nola ikusten duzu, Maider Galardi F. Agirre? Egon, edo ez egon eta bazegon, ez? Eta bazegoen. Bazegon eta uste guztietan larria gauza asko dira, baina nahi adierazgarriena iruditzen zaitena da, zenbat ardatu duen Pablo Casadok historia erdi sinesgarri bat sortzen, esateko han izan zala, Granadan, Frankoren eriotzaren urte, ez da edo zein igande Frankoren alde norbaitek eskatu dula eliza batean, ez da zaroaren 20an, iten dira alako gorazarre meza batzuk eta bera horietako batean zegoen. Eta hain da kutrea, Twitterren gazte batek zabaldutako argazki baten bidez desenkadenatu dela asunto hau guztia, ez? Eta kutrea esaten dut, ez esateagatik adierazgarria dela, ze uste dut, hau Alemanian edo Italian gertatuko balitz, Hitlerren aldeko alako gorazarre meza batera edo Mussoliniren aldeko gorazarre meza batera joango balira gaur egun estatu horretan bigarren ordezkaritza garrantzitsuena duen alderdi politiko bateko presidenteak, berehala dimisioa eskatuko litzatekeela. Alemanian eskeneretzako pentsa ezina da egindan lan guztiarekin, ez, nazismoak eta holokaustoak eta horro guztiak ekarri duen kalte humano hori guztia nolabait rebertitzeko egindan lan publikoa eta gero hori litzateke eskandalagarria. Eta hain zuzen ere Twitterren bidez gazte batek igotzea argazki hori Frankoren gorazarre mezan zegoela Pablo Casado, eta gero bere prentsa gabineteak egin duen montaje hori, iruditzen zaidala adierazgarria ikusteko nola Espainiako estatuan impunitate osoz oraindik posible dan Frankoren aldeko gorazarre egin, gerran egin ziren eta gerra ostean ere egin ziren kalte hori guztiak impunitate guztiz pasa, lasai, kasi gertatu izan ez balira bezala, eta ulertu, gaudela ja beste momentu baten, eta hori pasatakoa dela eta ezin dela atzera begiratu, ez? Eta nik uste horregatik garrantzitsua dela kontrara, Alderdi Sozialistak eta Podemosek aurreko astean onartu zituzten 30 zuzenketa horiek memoria demokratikoaren lege hortan txertatzeko zeinak bide emango duen frankismoan eragindako delitu horiek berriro aztertzeko, ikertzeko eta bide judizial bat edukitzeko. Nik uste, alde hori ere begiratu behar digula eta horri indarra eman, bestela impunitatea
handia dalako. Alaxe da, eta Pablo Casadoren komunikazio gabinete horrek egindako kudeaketa eskas hori, gauza batek bakarrik gainditu du azken orduotan. Carlos Iturgaitz. A los dirigentes socialistas, a Juan Espadas y a compañía, yo les digo una cosa. Sois rehenes de las políticas... 1, 2, 3, avanza, left, right, left, avanza, 1, 2, step. Eta galdetuko duzu, hau kirurgikoki aztertu daiteke? Bai. Carlos Iturgaitz bere mezu atzerakoienak diren horiek botatzen ari zen unean Jennifer Lopezekin mostutzearena aurrez kirurgikoki pentsatutako zerbait zen, hala tokatu zen, donola ere pozik zegoen Carlos, oso pozik antzematen zitzaion eta esan dugu Carlos Iturgaitz, oroimen historikoa lantzea beti da gauza ona, Alderdi Popularrak oso goko ez badu ere. Selektiboa baldin bada bai, bestela ez. Eta guk ere memoria oso selektiboa daukagunez, goazen bideo bihurri hau iazkoa da, baina merezi berrez ikusteak. Que yo pensé que eran, se dijo, jotas, ¿no? ¿Cuántas jóticas has cantado estas fiestas? Pues muy pocas, pero hoy alguna cantaré. Muy subidas de tono. Bueno, muy subida. Gracias por la lucha en este reino que has hecho, haces y vas a hacer siempre. Esté donde esté. Triquitrisas son algo parecido en vizcaíno. Tigorrita Nuria, Canacha Sara su euria. Sí. Y Carlos toca el acordeón, canta triquitrisas, habla muy bien vascuence. Porque antes a esto se le llamaba falange, regando inconscientemente en los botones del escaño del Jaime Mayor Oreja. Completamente bilingüe. Decir una cosa, han sido unas notas nada más, pero me he emocionado, porque hemos sentido al pueblo vasco. Me pongo muy nervioso tocando. Erregimen zaharra aktualitate, zoritxarrez oso egungo gai eta azaroaren 25 emakumeon aurkako indarkeriaren nazioarteko egunera ere egoera honetan helduko gara, izan ere badirudi egun zehatz bati edota geografian kokapen zehatz bati, edota klase konkretu batzuri lotutako indarkeria egoerak direla eta aldiz erabat estrukturala dena. Honi buruz, hainbatetan hitz egiten da urtero hitz egiteko ohitura ere zarria dago, baina egunerokoan zer. Honi buruz ere analisi egiteko tartera hartu nahiko genuke gaur, eta nola ez dut berriz esango Maider Galardi F. Agirre dela, baina gaur lehenengo saioa denez eta bere amari barkamen eskatu behar dugunez, esan egin dut. Maider, nola ikusten duzu? Azaroaren 25, 2021, gauza batzutan aurrera eginda, baina beste kontu egiturazko askok bere horretan segitzen dute eta oso agerian geratzen ari dira gainera. Bai, nik uste hori dela gakoa ez, indarkeria matxista egiturazkoa dela azpimarratu behar da, eta egitura horiek ez diala ezakite estamentu ikusezin batzuk, egitura horiek diala estatua, diala instituzio publikoak, diala familia, diala lan eremua, diala tokia asko ez. Eta horietan indarkeria eragiten dela eta indarkeria eragin dezaketen hainbat botere harreman diferente daudela ere, aztertu behar da. Horregatik uste dut mugimendu feministak aurten hartutako leloa indarkeria matxistari gabeko bizitzako orain oso adierazgarria dela, urtero gaude indarkeria matxistaren aurka nolabait ahotsa altxatzen, urtero da gaia diferentea, egitura batzuk, Euskal Herriko neska gazteek behien begiradatik begiratuko diote, emakundek aurten adineko emakumei dagokien indarkeria aztertu dute, urtero da diferentea, baina uste dute aurten indarkeria matxistari gabeko bizitzako orain aldarrikatzeak esan nahi dula, badagola igual ikusten ari gehala indarkeria ez gehiago dagoela, baizik eta bisibilizazioa handiagoa izan badala, baina ez horregatik txikiago dela arriskua. Eta emakumeen aurkako indarkeria dan bezala, LGTBIQ kolektiboaren aurkakoa ere bai, aurten ikusi
izan dugun bezala, eta sareetan, hainbeste ikusten ari naiz azken boladan, gaur kontatu nahiko nuke, inoiz kontatu nahi ez nuken zerbait, eta da, eraso homofoboa jasan detela. Edo, gaur jaso dut Instagrameko mezuetan, inoiz jaso nahi izan ez nuken argazki bat, fotopoia bat. Edo gaur gertatu zait, inoiz gertatzean nahiko ez nukeen zerbait, eta da gizonezko batea jarraitu nago etxera. Hor badago, eta geroz eta gerikoagoa da. Eta nik uste gertatzen dela gauza bat ere, ez dugula askotan aipatzen, ezakite beldurrez edo zurtziaz, baina bada ultraeskuinaren gorakadak eta ultraeskuinaren diskurtsoek nolabait gizartean kalatzen dutela eta eragina badutela, eta mugimendu feminista eta borroka feminista geroz eta indartsuago egon, geroz eta hots reakzionario gehiago ere egon badaudela. Eta gerra bat dela diogunean, benetako gerra batez ari gerala ez, horregatik uste, importantea dela bai indarkeriari gabeko bizitzak aldarrikatzea, eta baita ere autodefentsa feminista aldarrikatzea, eta hortarako aste hauetako protesta guztiak. Eta horren baitan kokatu daitezke zehar lerro guztiak gainera. Ez da aztekoa, emakumeok gure bizitzaren garapen horretan indarkeria estruktural hori batzutan xirimiri murukoa dena, beste batzutan eraso larrietan gauzatzen dena, hor dagoela, eta parte hartze urriak ere badakar invisibilizazioa eta gerta daiteken guztia beti ere behalde batean edo ilunetan gertatzea, ezta? Guzti horri buruz ere aritu gara, azken asteotan Ezdonka Mairu jardunaldietan izan da Hamaika Telebista, eta horretan geldialdi bat roka eta feminismoari buruz hitz egiteko, eta horren bilduma Andrea Lopetegi lankideren eskutik. Y tal, y con todo lo que estaba sucediendo, las enemigas eran 4 chavalas súper jovencicas que habían hecho una canción que era Me gusta ser una zorra, y ellas en aquel momento se encontraron, primero ellas mismas lo dicen y son muy honestas y son muy bonitas diciendo, joder, es que de repente era como estás cantando, y se encontraron con una respuesta tanto a nivel de la Audiencia Nacional secuestrando el programa, etcétera y tal, hasta lo que significaba cantar eso en público con todos los tíos machorros ahí en primera fila escupiéndoles y diciéndoles de todo, y decidieron dejarlo al poco tiempo, pero nos dejaron ese gran legado. Hoy en día tiene mucho más sentido todo, ¿no? Y hoy en día primero no lo hubieran dejado o no hubiéramos permitido que las acosaran así, pero lo guay es. Entonces, simplemente ver cuando nos ponemos a mirar, si es que hemos estado, a nadie le gusta estar oprimida, o sea, pero cuando miras eso y hoy miras que realmente la cantidad y sobre todo la peña más joven, da igual, pero hoy somos feministas, mujeres y otros, desde los 9 años hasta los 99. Te encuentras las viejas, todas las viejas que han empezado a ir a las manifestaciones del 8 de marzo contra la sentencia de la manada y al fin y al cabo contra la nueva, aparte contra lo que es el binarismo de género que es, y lo que significa esa opresión, que es desmantelar el patriarcado desde la base. Pero realmente estamos en un momento, siempre, para la gente que nos movemos siempre son momentos interesantes, pero lo que estamos viviendo ahora realmente es... Y es muy punk, claro que no va a ser punk, esto. Bale, eskerrik asko izar. Miren, nahi pasauko dut zau pixka rasaka nurrengo fasera ingo, pixka torre erakusketa ikusi baduzuen eretako nik aurri. Eta pixka nostalgia ariketa hori, pasauko zuen ekimeneko antolatzaiek bildurra, nostalgia horrena, baina bai izan da niretako behintzat konturatzea arrasate horretan nik naukola, 5 bat urte, ero gume banitzela, Orduan askotan berber 80. hamarkadana, eta zatuz gube hortxe baina umetan, Eta apurtxo bat, adolescentziak harrapatzen gaitu presaka horretan, Eta aitziarrek esatez hauen, los potos, maskulinidadia presente leku guztietan, gero okidi farfaia, pixkat hor prozesu oso badau, pixkat zuretzako bebai miren, zerezu baipatu dozu, pixkat feminismotik gerturaz dela musikara, genealogia berbaiten gabitz, azken urtetan. Galdera pixkat, irakurketa, zuk esan dozu talde baten izenean, zuek hausnarketa bat zinuen, emakumez osatutako egitarauak, festival bat, zehozerrein erantzunez, premia bat ikusten zalako, hemen musika estena oso ugarixa izan da, baina emakumezkoak estenan gainean ez gara inbeste egon, Ez lehengo filan poguetan, ez holtzaren gainean erdigunean,
Bueno, nik uste genealogia itearen garrantzia dala bereziki, bueno, azkenean uste dut emakumeok edo zein kolektibo zapalduok bizira duten jarraitzen badugu, dala borrokatu deulako. Eta borroka horretan tresna pila bat eskuratu ditugulako. Eta uste dut saiatu behar degula, bai hemen egin dezuen iniziatibarekin edo bestelako pila bate daudelako sakonago aztertzen eta bereziki ahalduntzerako eta gugeu babesteko beharrezkoak ditugun erraminta horiek zein izan dian ez nolabait identifikatzen. Zer balio izan digun eta zer ez digun balio izan. Nik uste dut dala nolabait ere ariketa bat etengabe jasotzen dugun espropiazio horrei aurre egiteko. Eta nik uste dut punkak eta feminismoak oraintxe guten dezea, ez dakit oraintxe da, baina orain dala urte batzuk, guten bazinean H&M-era edo Zarara topatzen zenitun kamiseta punkarekin erlazionatuta zeudenak eta feminismoarekin erlazionatuta zeudenak. Eta hori izan da espropiazio niretzat, agerikoena ez dakit, baina hola, aiama jartoenetako bat. Esan nahi dut, estenatoki gaineko jarrerak eta estenatokian agertzeko moduak izan dira relatibamente anitzak. Gero beste gauza bada, nagusitu den jarrera edo gehien heldu zaigun jarrera izan dela estenatokian egoteko jarrerak, gizonkor oso maskulino de verdad dela buenakoa, dantza baino gehiago indarra erakustaldi bat, seriotasuna rictus zera bat, amorrua adierazteko forma oso konkretu bat, ez amorrua adierazi forma desesperatu batean, baizik eta oso forma bideratuan eta oso zuzenean eta bar, Gaur egun ikusten ditugu, bai punkean, bai beste musika estilo batzutan, mutilak ikusten ditugu beste forma batzutara mugitzen. Galdera interesgarria litzateke, beraiek ez ote direnari garai horretan beste musikoek egiten zuten berdina egiten, alegia momentuko maskulinitate hegemonikoa irudikatzen, bai? Eta noski, klaro, duplakoak ez dira mugitzen Nacho Cicatriz bezala, baina biak ari dira beraien momentuan hegemonikoa den maskulinitatea irudikatzen. Ez dute arriskurik hartzen gehienek. Oso jende gutxik hartzen ditu arriskuak. Gutxi batzuk hartu dituzte, nik uste dut, hori. Ruido Errabiako Santik hartu zituen bere garaian bere arriskuak, edo Deaburrak Teilatuetaneko Aritzek hartzen zituen bere arriskuak bere espresio bidearekin eta goteko moduekin. Kontziente den kontzienteki, ez dut esaten beraiek badijoa zenik, en plan, banoa zerbait berri zaila egitera, igual horrela ateratzen zaile, bai? Baina hor nik faltan botatzen dudana da ironia, distantzia ironikoa, ez dago distantzia ironikorik. Gizonok oraindik ezin diogu begiratu maskulinitateari eta barre apur bat egin, oraindik guretzako delako zerbait superkutsuna, super ez dakiz zer, ez? Eta orduan begiratzen diogu eta eramaten dugu eta egiten dugu como que no hubiera pasado nada, bai? Galdera hona litzateke jakitea norentzako den ikusezina patriarkatua eta norentzako ez. Norentzako bilakatu den ikusgarria eta gian norbere barruan bizi duenarentzako edo sufritu duenarentzako ikusgarria da eta beste batzuentzako oraindik da pasaba por allí, bai?